Arratsaldeon eta ongi etorri 2023ko azken udalbatza honetara. Hasteko, asteburuan berri lazgarri bat izan genuen, 2011-15 legealdian zinegotzi izan zen Aitziber Ugartemendia Zubediaren heriotzaren berri izan genuen, eta Andoaingo udalaren izenean eta hemen ordezkatuta gauden alderdi politiko ezberdinen izenean, gure elkartasuna eta babesa adierazi nahi diegu bere familiari eta bere gertukoei. Besterik gabe, hasiera emango diogu. Lehenengo puntua, laneko arriskuen prebentziorako planaren aldaketari hasiera onarpena ematea. Bai, arratsaldeon. Puntu honetan, prebentzio plana onartzen duen araudiaren aldaketa zerabaki behar dugu, bai. Udala prebentzioa egiteko garaian ze baldintzetan eta zer edu jarraitu behar ditun legez jasota egon behar dute. 2014 urteraino kanpoko enpresa batek kudeatzen zuen, baina orduzikan udaletxeko bilangilek damakite. Beraz, kudaketa aldaketa honen prebentzio planean jasota egoteko batzarrera ekartzen dugu. Gai honen inguruan, norbaitek zerbait esan nahi du? Bozketan jarriko dugu orduan. Aldekoak? Gaia hau batez onartua gertzen da. Bigarren puntua, onartzea emakumeen eta gizonen berdintasunerako klausula kontratazio publikoan txertatzeari buruzko jarraipidea. Arratsaldeon, gai honekin sektore publikoko kontratuen legeak eta berdintasun legeak erakunde publikoak jarrera proaktibo bat izatea eskatzen du emakumeen eta gizonen berdintasuna sustatze aldera. Hori kontutan hartuta, jarraibide bat eginda kontratazio publikoko prozedurako momentu desberdinetan emakumeen eta gizonen berdintasuneko klausulak ezartzen direla bermatzeko. Jarraibide honen helburua Andoaingo udaleko kontratazio prozedura guztietan, emakumeen eta gizonen berdintasunean eta bestalde prozedura horietan genero ikuspegia txertatzean bereziki egiten duten klausulak arautzea litzateke. Egia da jurisprudentzia bat badagoela, epaitegi batzuetan ez direla zenbait klausula onartu, baina batez ere kontrakotasuna alde batetik kontratazioaren helburuarekin zerikusia ez zuten klausulak zirelako edo planteatzen zirelako eta beste alde batetik klausula horiek ez zutelako zerbitzua bera hobetzen izan zen. Egia da Andoainen hori ekiditeko udalak kontratazio bakoitzean aurre txosten bat egitea proposatzen da, batez ere hori espediente bakoitzaren aurrean edo aurretik kasu bakoitzeko pertinenteak izango diren klausulak planteatzeko. Orduan, hori dakarkigu gaur. Ez dakit gai honen inguruan norbaitek zerbait duen adierazteko, ez? Bozketan jarriko dugu. Aldekoak? Hau batez onartzen da. Bigarren puntua, bidaiarien hirigarraio zerbitzua emateko kontratuaren esleipena. Aurreko batzordetan esan bezala enpresa bakarra izan zen aurkeztu zena, dagoeneko dokumentazio guztia tramitatu dute, eta kontratu berria martxan jartzeko moduan dago, baina hurrengo hilabetea bitxoingo dugu geltoki berrien egokitzea bukatu arte. Gai honen inguruan, zerbait? Bai? Sí, buenas tardes a todas y a todos. Decir que el Grupo Municipal Socialista va a apoyar la adjudicación del contrato porque ya
En mayo se trajo el pliego, que bueno, cumple las expectativas y en principio es el mismo que luego se ha traído también en septiembre. Y bueno, pues con este pliego que se hizo, sobre todo lo que se quería responder eran las necesidades que tenía la ciudadanía de Andoain, tanto con la nueva configuración de los horarios, lo cual va a suponer pues una mejora tanto en el actual servicio que, bueno, como decíamos, sobre todo queremos responder a las necesidades que tenemos. También aprovechamos para volver a insistir en que se estudie la posibilidad de que, bueno, la incorporación del Iribús de Andoain en la tarifa Mugi, porque entendemos también que favorecería a la ciudadanía de Andoain. Eskerrik asko. Ez dakit besterik. Bozketan jarriko dugu puntu hau. Aldekoak, Hau batez onartua. Laugarren puntua, garapen agentzien Euskal Elkarteko bazkide izateari usteko proposamena. Bueno, dakizuen bezala, Andoain Udala 2000 eta behatzian edo izan zen bazkide bezala onartua garapen agentzia Euskal Elkartean. Garapen agentzia honek edo egiten duna da udalerriei eta mankomunitateei aholkularitza eta zerbitzu ezberdinak eskaintzen dizkie. Baina, bueno, kontuan izan da, Beterri Buruntza mankomunitatea sartu da orain garapen agentzia horretan, ez du zentzurik Andoain Udala bertan egotea, Beterri Buruntzako mankomunitateak ordezkatuko dituelako gure eskualdeko udalerri ezberdinak. Ondorioz, guk baja eman dugu eta gure ordezkaria eskualdeko gainerako herriekin batera Beterri Buruntzako mankomunitatea izango da. Ez dakit gai honen inguruan zerbait esateko daukazuen, ez? Bozkatu egingo dugu orduan, aldekoak. Hau batez onartua geratzen da. Bosgarren puntua, 2023ko abenduaren 7an EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako mozioa anbulategietako arreten inguruan eta PSE udaltaldeak 2023ko abenduaren 12an aurkeztutako mozio alternatiboa. Atxalde hondenei. Bueno, premiazkoa da, ausardiaz pertsonal politika aldatzea Osakidetzan. Baina pertsonan politika aldatzen ezan bitarten, eta ikusita epe motzean izango dugun egoera Andoainen ere, etenik gabeko guneak eta osasunetxeetako ordutegi murrizketa eta itxieren ondorioz, ezinbestekoa da sortuko diren kalteak ahalik eta txikienak izateko ondorio aringarriak hartzea paliatiboak, egiturazko neurriak hartzen ez diren bitartean. Herritarrekiko gardentasunez eta zintzotasunez jokatzeko. Halaber, aldi berean, premiazkoa da planifikatzeari, antolatzeari eta kudeatzeari ekitea. Etengabeko arretaguneak eta osasun etxeak erresolutiboak izan behar dira. Pazienteen hobe beharrez ezin dugu jarraitu orain arte bezala. Azkenean, pazienteak, herritarrak, ospitaletako larrialdetan bukatzen dutelako. Eta ospitaleko larrialdiak direlako eta emergentziak ere direlako alduten bezala sistema eusten ari direnak. Osakidetzak urteetan ezarri diren politiken ondorioz. Baina herritarrak, pazienteak dira galtzaile nagusiak. Alde batetik bestera noraezean diagnostiko bat egiteko eta erantzun bat jasotzeko. Ondorioz, herritarrei ezin zaie esan osasun errekurtsoen erabilera okerra egiten dutenik. Baldin eta erakundeek ez baldin badituzte ditugun osasun errekurtsoen erabilera egokia sustatzen. Eta baldin eta osasun sailak Osakidetzako minimoen azpeitik baldin badauka. Osakidetzan egiturazko plantilan lanpostuak erregularizatzeaz gain, eguneroko plantila guztia egiturazkoa izateko eta gainera hori handitzeko neurriak behar ditugu. Zeren ezin da esan jendea falta dela eta gero eguneroko plantilla egiturazkoa bilakatzeko neurririk ez hartzea eta plantilla hori handitzeko neurririk ez hartzea. Eta gainera egunerokoan dauden lanpostu horiek kode gabe daudenak deusestatu eta koderik jartzen ez zaielako.
Bitartean, herritarrek osasun zerbitzuak behar dituzte. Egunerokoan sortzen zaizkien gaixotasun eta osasunarekin loturiko egoerei aurre egiteko. Eta ondorioz, herritarrekin ahalik eta zintzoen eta gardentasun osoz jokatzeaz gain, epe motzeko neurriak behar ditugu. Herritarrek eta Osakidetzako langileek pairatu ditzaketen kalteak arintzeko. Osakidetzak pertsonal politikaren eraldaketari ekiten dion bitartean eta ikusita abendu eta urtarrilean etenik gabeko egunetan eta osasunetxetan egin diren orrutigi murrizketak, herritarrei ahalik eta kalte gutxien eragiteko ondorengo neurriak har ditzala eskatzen dugu. Etenik gabeko arretagunetako eta osasunetxetako zein udalerriko zerbitzuetako ateetan eta iragarki tauletan abendu eta urtarrila bitartean izango den ordutegia eta egongo diren zerbitzuak gardentasunez azaltzeaz gain, komunikabideen bidez ere aurrez herritarrei jakinaraztea zein izango den egoera herri bakoitzean eta nora jo behar duten. Horrela, herritarrek momentu oro jakin dezaten, nora jo izan dezaketen gaixotasun edo larritasunaren arabera. Abendutik urtarrila bukatu bitartean esietan eta esiko osasun etxeetan administrari eta erizain gehiago kontratatzea. Herritarrei hitzorduak presentzialki eta telefonikoki emateko. Horrela, presentzialtasunaren bidez, osasun egoera larriagoan egon daitezken herritarrak hobeto identifikatzeko eta herritar guztiei Osakidetzara sarrera errazteko. Osakidetzak autonomia ematea esietako lehen arretako eta etenik gabeko arretagunei euren agendetan. Ordutegiak eta gaixoak hartatzeko protokoloak antolatzeko udalarekin eta herriko gizarte eragileen ordezkaritzarekin adostuaz. Bermatuz, gaixo jartzen diren herritarrekin jarraitu beharreko protokoloa. Horretarako gainean ditugun gabonetako opor edota jaiegunako hobeto antolatzeko Osakidetzak ahalbidetu diezaiela esiei osasun langileak hartu gabe dituzten egunak urtea bukatu aurretik ez badituzte hartzen, ezin badituzte hartu datorren urtean hartzeko aukera. Halaber, guardiengatik egunez zein gauez lan egiteagatik Osakidetzako eremu guztietan berdin ordaintzea, izan ospitaleko larrialdetan zein etengabeko arretagunetako edo emergentzitan. Etengabeko arretagunetako arretagunetan mediku gabe ez geratzeko sektorizatzea horretarako herritarren artean eta eraiginda dauden udalerrietan protokolo argiak zabalduz. Herritarrek jakiteko zein kasutan nora joan behar duten. Eta erizainekin soilik geratzen diren etengabeko arretaguneek herritarrei azalduaz. Zeintzu diren eta zein gaixotasun eta larritasunetarako izango diren. Eta bukatzeko, orain arte kontratu partzialak dituzten osasun langilei ehuneko kontratuak eskaintzea. Jarraian Alderdi Sozialistak irakurriko du bere mozioa eta gero eztabaida irekiko dugu. Arratsaldeon, buenas tardes. El Ayuntamiento de Andoain insta al Departamento de Salud del Gobierno Vasco a 1. Que culmine el proceso iniciado para crear un sistema de información que, con la colaboración de los ayuntamientos de Euskadi, permita a la ciudadanía acceder de forma sencilla y rápida a la información actualizada de calendarios, horarios y lugares de atención sanitaria de la red de atención primaria de Osakidetza. Concluir el proceso de estabilización de más de 11.000 plazas de la plantilla Osakidetza y, en todo caso, a continuar incrementando, en la medida de las necesidades asistenciales, las plazas del personal médico especialista en medicina familiar y comunitaria, del que se nutren en buena medida los puntos de atención continuada. Que, en ausencia de profesionales suficientes, organicen las jornadas de los puntos de atención continuada, dando prioridad a la función intermedia que, en continuidad de servicios, tienen estos centros entre la atención primaria y las urgencias hospitalarias, evitando coincidencias o duplicidades, y a que en cualquier caso se organicen alternativas asistenciales para seguir garantizando la asistencia sanitaria a la ciudadanía de Andoain en este caso. Eskerrik asko, muchas gracias por usted. Oain eztabaida irekiko dugu eta nahi dezuenak eskatu hitza eta zoazien jarraitz. Eskerrik asko zuen mozioangatik ere, eta ni pixkat aritze zuk esan dezune mozioaren horregara zure aipatzen dituzuten edo eskatzen dituzuten puntuetan. Lehenengo puntuan pixkat harridura sartu dugu, ez dakigu, ez nik, ez osasun zentroan, ez esietan,
ze informazio sistemaz ari zareten. Guk dakigunez, ez dago sistema hori, eta Andoaingo osasun zentroan jaso duten irizpide bakarra egoeraren aurrean izan da kartel bat jarri behar dutela atean, eta hoxe da egin dutena. Eta esian ere galdetuta hori da daukaten irizpidea. Osakidetzako web horrian sartzen bazerete badago abisu jartzen duna, baina abisu bat hori ez da informazio sistema bat, eta hor sartu ezkero, bai agertzen da, uste nola deitzen diote, ordutegi doikuntzei buruzko txostena, baina azaroak 13koa da, ez dago berrituta, eta Tolosaldea ez da agertu ere egiten. Orrun ez dakit. Gu ados gaude noski informazio sistema eta hori dena eta eskatzen dugu, hori da gure puntuan eskatzen duguna, baina zuek esaten dezuten sistema horren berri ez daukegu eta horregatik eskatzen dugu pixkate hori argitu dezaten eta egin dezaten pixkate lan gehiago edo behintzat argitasun gehiago edo irizpide gehiago eman herritarrak informatuak egoteko. Bigarren puntua dagokionez, egonkortze prozesua noski hasi dela, eta hasi dute noski berandu ere eta behartuta izeta legearen gatik. Duela ja 8 urte, Europatik esaten ari dira ezinezkoa zela hemen gertatzen ari zen egoera, bi plantilla hoitako desberdintasuna. Egiturazko plantilla eta eguneroko plantilla edo plantilla funtzionala ditzen dioten desberdintasun horri, 8% da Europak esaten zuna zala gutxi gora bera mantendu behartena eta Osakidetzan gaur egun 50% da. Baina ez da izan, izeta legeak behartuta Osakidetza hasi dela egonkortze prozesu hori egiten. Guk ere esaten dugu egonkortze prozesu horrek aurrera jarraitu behar dula, baina ojo baita prozesu horrekin ze kodifikatu gabe dauden lanpostu guztiak atzera ari dira eta suntsitzen ari dira. Eta ez da txantxa, ze 2209 lanpostu daude, kodifikatu gabe. Eta horrek, nik uste, horren gainean egon behar degula, eta egonkortze prozesu hori jarraitu behar du martxan, baina pixkate nola egiten den ikusita. Abenduak 14 mai sektorialean sindikatoi eman zizaizkien datuen arabera, Osakidetzako onartu du 119 lanpostu suntsitu ditula egonkortze prozesu horretan kodigo gabeko lanpostu horiek. Eta ez dira lanpostu solteak, zeladorena bakarrik edo administraria baude, erizainenak bai, eta egia esan denak ere dira importanteak eta hortan kontu eduki beharko dugu. Eta gero, etengabeko arretagunen kudeaketan 3. puntuan esaten dezutena, kudaketa hobetu behar dela guk uste dugu, eta horregatik eskatzen dugu autonomia eman bertzaiela esiei, beraiek pixkat antolatzeko, atengabeko arretaguneak eta osasun zentroak eta deribazioak ze beraiek dakite hobeto zintzuk zein balide dituzten eta nora bideratu behar dituzten baliabide horiek. Eskerrik asko. Vale. Bueno, como también manifestamos en el pleno del pasado mes de julio, las y los socialistas estamos preocupados por la situación actual de los puntos de atención continuada. Somos conscientes de su importancia, de su alta valoración por la ciudadanía de Euskadi, por su proximidad y por su rapidez a la hora de dar respuesta a los problemas de salud que afectan a la ciudadanía y también por la continuidad que ofrecen en la atención cuando los horarios de los centros de salud no están abiertos, como es el caso. En este sentido, las y los socialistas tampoco somos ajenos a la problemática que está afectando a los centros de salud y a nuestra sanidad pública, entre ellos lo que comentabas del servicio de comunicación, que como bien decías, y como pedimos en nuestra moción alternativa, pedimos que se culmine ese proceso que se ha iniciado en colaboración con los ayuntamientos porque creemos, y así debe ser, que tiene que permitir a la ciudadanía de una forma sencilla acceder a esa información, que ahora mismo nos consta que no es así. Es por ello que apostamos, tal y como indicamos en nuestra moción alternativa, por seguir abordando todas las posibilidades de mejora para revertir esta situación con medidas para dotar de más profesionales, crear más puestos estructurales, reducir la interinidad de las y los profesionales, dotar de más recursos, mayor diálogo e información a la ciudadanía, mayor coordinación con los equipos de las unidades de atención primaria, apostar por el abordaje integral de todas las personas que sean usuarias de esos puntos de atención continuada.
Tenemos claro que la problemática actual requiere de medidas estratégicas y ambiciosas que vayan de la mano de todos los actores implicados, y es por ello que hemos presentado esta moción alternativa. Asimismo, queríamos aprovechar esta oportunidad para reconocer y agradecer y poner en valor, en nombre de mi grupo, el trabajo que hacen los profesionales sanitarios. Ez dakit beste alderdiek edo, ez? Bozketan jarriko dugu orduan gaia. Lehenik eta behin EH Bilduko mozioa jarriko dugu bozketan. Aldekoak, aurkakoak, abstentzioak, ez. Mozioa onartua geratzen da, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos aldeko botoekin, eta PSE eta EAJ-PNV kontrako botoekin. Orduan ez dugu, bigarrengo mozioa ez dugu bozketara eramango. Hurrengo puntua, 6. ebazpenen berri ematea. Zehazki 2002-tik 2005-ra. Zerbait? Hemen? Ez. Eta azkenengo puntua, galderak, eskaerak eta proposamenak. Galderik edo? Bai. Galdera baino gehiago nik uste eskaera edo reflexioak diela. Gogoeta hauek gaur hemen partekatzeko indetariketa bat, orain dela 4 urte abenduan, Gabonen Altarian egindako udalbatzan ze gai jorratu ziren irakurtzeko. Eta tamalez, zaharrak berri, ze orduan eztabaida gai zauden tema asko, gaur ere berriki mahai gainen daude. Eta beraz, eskaera horiekin ditut ordukoari referentzia eginez, ez? Lehena, orduan errebendikatzen zen oposizioak bere lana egiteko informazio eskubidea bermatu egin bertzala, ez? Besteak beste hitzetzen APP-az eta oposizioak bere lana egiteko berazko zituen txosten, eskari eta erantzuteaz eta horretaz gogoeta egin zen, ez? Ez du bakarrik salatu zen, inkluso indefentsio egoera baten egon zitekeela oposizioa. Soilik gogorarazi gaur nahi nuke gobernu taldeari EAJ udal taldeak idatziz informazio eskaera ezberdinak egin dituela, ez? Adibidez, badira eskakizun informazioan aksesibilitateri buruzkoak, udal zerbitzarian udalak kontratatuko multimedia edukiak publikoak garaiz eta forman elkarbanatzeari buruzkoa. Badira ez informazio eskakizun politikoagoak, adibidez, udaleko perfil instituzionaletan eduki politikoak elkarbanatu izanaren ingurukoak. Edo badira inditugu eskakizun teknikoagoak adibidez, ez? Departamentu ezberdinetan gastu korrontea puzteko edo azteko egin diren modifikatibo ezberdin horiek ea egokiak izan diren edo ez ebazteko eskatu ditugun likidazioak eta zenbakien ingurukoak. Gogoratu nahi genuen azan, eskatu nahi genuen azan, orduan eskatzen bezala, informazioa gaur ere ezinbesteko izaten jarraitzen duela, gure lanenako ezinbesteko dela, eta ahoz danean ahoz, baina idatziz danean ere erantzun behar direla eskakizun horiek. Eta bez, epe bat daukatela, eta momentuz eskakera ezberdin horiek ez dituztela erantzunik jaso, eta gustatuko litzaigukela ere erantzutea. Hori lehenbiziko gogoeta. Bigarrena baita ere, eta jarraituko dut plenoari bueltakaz, oso argigarria da. Pleno hartan, eztabaidatu zen esleipen bat, kiroldegiko kirol zerbitzuari buruzko esleipen bat, ez? Eta ditu ginen eztabaidatzen asko lizitazioak, prorrogak, kontratuak, eta gauza asko esan zira, baina besteak beste, hau batez denak esate genuen, kontratu publiko bat besterik gabe luzatzea, bere hortan, akats bat zela, ez? Kontratu batek hasiera bat daukalako eta bukara bat daukalako. Por cierto, egun hartan oposizio guztiak kontra bozkatu zuen. Gaur adibidez sorte izan dugu eta udal hiribusari buruzko plegoan onarpena adjudikazioa kasu honetan ekarri da, hau batez onartu da. Gure aldetikan babes bikoitza esango nuke, ze gaur bai hemen babestu dugu, pero baita ere plegoak bideratuta utzi genitu maiatzan, beraz alde horretatik babes bikoitza. Eta nik uste tala izan behar dula, ze udal zerbitzutaz ari genean, nik uste Andoainen aldeko zerbitzuak direnean, babes adirazi behar dela, eta gaur gertatu den bezala ala izan behar dula, ez? Baina, karo,
orduan bezala eta gaur ere, daude kontratu potolo asko, adibidez, bukatu diranak. Eta bukatu diranak eta dagoeneko prorrogan gaudenak, luzapenean gaudenak. Eta zehazki jarriko dut, hiribusaren adibidea, ze ondo dator, hiribusaren adibidea desertu jarri izan, baina plegua momentuan bertan martxan jartzeko, luzapen bat egin zen, kasi luzapen teknikoa ditzen zaiona, alegia tramite administratiboa egin alizateko, eskatzen dut prorroga bat, ez? Baina eredugarri dan bezala praktika hau, badira beste praktika asko, non kontratu potolo ugari amaitu diran, luzapenak egiten ari geran, eta ez dakigu noiz arte. Eta bi adibidez, abuztuen abaite zen, Bastero kulturguneko kontratu teknikoa, Basteroko erekinaren kontratu teknikoa, edo zinemaren zerbitzua, ez? Dira bi kontratu, dagoeneko abuztutik ona 5 hilabete pasatu dira, eta momentuz ez daukagu nobedaderik, behintzat ez dugu ezagutzen, ez? Eta nik horretik esaten dut, luzapenek teknikoak izan behar dutela. Baina, noiz arteango gara, 2003 joan zaigu, 24 dator, interinia egoera hontan ezin dugu garraitu. Eta 24 itutzen naiz, 19 itutzen naiz. Orduan, horren urgentea eta garrantzitsua zen hori, alegia kontratuak ez prorrogatzeagatik, baizik eta esleipen prozedura guztiak zorrotz egitea importantea da, eta gaur hori karreneko nuke bigarren gogota bezala, ez? Zorroztasuna, kontratazio publikoan zorroztasuna, eta nik uste hori izan behar dugu exigenteak. Zorroztasuna eta velozidadea ere bai, ze karo, ezin dugu eternamente luzatu kontratu hauek, ez? Gaur adibidez jakin dugu berri pozgarri bat, badakigu udal ikastaroen esleipen prozesua martxan jarriko dela, eta dena ondo badijoa, demiziko iruilekoan martxan jarrikoa, baina beste guztiekin zer, ez? Pixkat hori, bigarren gogota hori, ez? Eta azkenekoa, ja politikoagoa, orduan, justu, pleno hartan, jaso berri genuen etxeetan esku horri bat, aterriza como puedas, esatezan. Eta alaxe zioen, le hemos dado un toque de humor porque creemos que aunque la situación sea preocupante, el humor puede ayudar a entender cuál es la situación actual. Esatezun, nik bat nator humorea beharrezkoa dela, baina humorea eta memoria ere bai. Eta ni hortako bastanke kritikismikiz izango naiz. Garai hartan, kritikatzen kongresio falta, indeterminazioa zegoela, eta justu pleno hartatikan 2 egun beranduago, gobernu taldeak aurkeztu zuen udal aurrekontu proposamena, xehetasun guztiekin, detaile guztiekin, alegia konkrezio guztiekin, ez? Nator gaurkora. Kontrasen hori berri hori ekartzen degula, ona, ez? Gehiengo osoa bermatuta daukan gobernu batek, oraindik ez dela gai izan elkar banatzeko gainerako alderdiokin 2024 begira zirriborro bat, ez? Kasurik baikorrenean, eta pentsatuz pare bat aste eztabaida izango degula, eta bermatuko dela hori, baina kolokatzean kasi otsailean, ez? Beraz, abenduan egonik, otsaila arte luzapen hori, nik uste kudaketa aldetikan ere garrantzitsua dela, ez? Momentu hartan esatezan, ya no valen los argumentos de que estamos aprendiendo, o no hemos hecho más que empezar, se decía, eta justu, gaur hori onakarrita, pixkat, kontrasen hori bintzat jarriko nahiko genuke, ez? Gu bai jakineko genuke, ze pasako da demagun liburutegi berriarekin, jakineko genuke karrikako iztuitza horretxearen inguruan nobedadarik badagoen, jakineko genuke ludoteka ofizialki noizirikiko anbeladiko ingurunean, eta mila eta galdera, barredora elektrikoa erosiko den edez, beraz, gustatuko litzaiuke alik eta harinen, eztabaida hortan, gogoeta hortan sartzea, batez ere esan genuen lako eta ratifikatzen gara lako, eskua luzatuko genula esan genuen, eskua luzatzen dugu, baina hau da aldebiko harreman batetan bezala. Nik eskua luzatuko dut, proposamen eraikitzaileak egingo ditut, eta aldertotik baikorrak izango gara, baina kasu honetan, zuei dagokizue lidergoa diraztea, zuei dagokizue ritmoak markatzea, zuei dagokizue proposamenak aurkeztea, ez? Beraz, bintzat hori, 3 gogeta dira, reflexio baten behan, informazio eskubideaz, esleipen prozesu ez, eta aurrekontuen ingurua ez, baina, gustatuko litzeuke horiek elkarbanatzea eta gaur mahai gainean jartzea. Lehenik eta behin eskertu hausnarketak. Hausnarketa guztiak guk egia esan begi honez hartzitugu eta eraikitzaileak dienean, modu eraikitzailean hartzitugu. Banan erantzunez, informazio eskubideari dagokionez, nik uste denak ahoz erantzuta daudela, baina idatziz,
bihar bertan izango dituzue hoien erantzunak. Hori lehenengo. Kontratazio publikoei dagokionez, dakizuen bezala, gu hasi ginenean, sail hortan, kultura sailean, hainbat kontratazio publiko zauden, amaituta edo amaitzear, tabernarena, zinemarena, eraikinen kudeaketarena, eraginek, gaur egun eraginek betetzen duen ze hori, eta bestetik, ikastaroena, kultura ikastaroena. Bi bideratuta daude, eta beste biekin, haue bukatzean jarriko da, eta epe motzean izango dituzue hoien zeak. Eta azkenik, pixka bat aurrekontuei aipamen egin diezu, eta gogoratzen nahi dut, 2021 eta 2022ko aurrekontuak onartu ziren urtarrileko udalbatzan. Eta nola baita esan, alderdiekin erronda, hasi zen Gabonetako oporretan, oporraldian edo. Hor daude e-mailak, hor daude datak, eta gure asmoa ere berdina da. Gabonetako oporraldian egitea zuekin elkarbanatzea eta ahalik eta adostasun zaudentara iristea, eta 2020an, 21an eta 22an egintzan bezala, alda da, urtarrileko plenora ematea. 23an abenduan onartu ziren, baina hor dago hemeroteka, eta hor daukazu, 2020, 21 eta 22an onartu ziren urtarrileko udalbatzan, eta normalean gurekin behintzat harremanetan, oposizioarekin jartzen zinaten, Gabonetako oporraldian. Gure asmoa hori da. Nik uste, hiruei erantzun dizutela, Manol, ez? Bai, ez nik, baina, bueno, ez da zuk hau intzenun, nik hau nik uste, daukazuela gehiengo bat, daukazuela botore bat, eta daukazuela lidergo bat. Nik uste ere, guk hau ingo genuen, beste ingo genuen, egia da azkenekoa abenduan onartu zala, eta beste urtarrilean, nik ez nioa gehiago leporatzera zuk hau intzenun, beste egin zenun, ez? Nik uste, hor, eta ja, referenero nagonez, Zuluezak oso askotan errebikatzen hemen, ez? No estáis para enumerarnos los problemas ni para llorar, estáis para solucionarnos los problemas. Nik uste, pixkat hori da, ez, asuntoa, ez? Nik uste, hori gogeta hori. Eta hori argi dago, eta saiatu nahi erantzuten zen izan den prozedura, eta ez da hain ezoikoa urtarrilean edo aurten jarraituko dan guk nahiko genukela urrengo urtetan lehenago abiatzea, eta bai, esango izu baiet, hasiko nintzake aitzakiak aipatzen, baina ez dago kit aitzakiak aipatzea, baizik eta soluzioak ematea. Torrez, esan dizutena da, gure asmoa zein den, eta ez da hain ezoiko prozedura, hoiz esan nahi nu. Marcado. Bueno, yo quería hacer eco de una noticia que se dio a conocer la semana pasada, y es que una nueva actividad económica ha echado a andar en el polígono de Illarramendi, concretamente es el establecimiento de restauración McDonald's, y que supone que es la cuarta nueva actividad que se pone en marcha en el polígono de Illarramendi, concretamente con las 3 actividades anteriores. La pasada legislatura, el anterior gobierno municipal, liderado por el Partido Socialista, firmó unos convenios de colaboración en los cuales se recogían 2 principales objetivos, que eran, por un lado, garantizar la prioridad de la contratación de vecinas y vecinos de Andoain, y el compromiso de la actividad económica en el impulso del plan de uso del euskera que el Ayuntamiento venía desarrollando en los últimos años. Y mi pregunta era, señor alcalde, si su gobierno, su gobierno en este caso, ha realizado algún tipo de contacto con esta nueva actividad económica a este respecto. Muchas gracias. Bueno, hasiko naiz bukeratikan, euskerari dagokionez, euskera sailak badaki gainerako enpresa guztiekin bezala, nolabait esan badako euskera protokolo bat edo, eta beraiekin jarriko da harremanetan gure zerbitzuak eskainiz, eta adierazi duten ez departamentutik urrengo egun edo asteatan jarriko dira. Eta bestetik, kontratazio plan horri dagokionez edo, bueno, bi gauza, batetik,
zuk esan dezu, bueno, entzentela hitzarmen bat edo, baina eskatu ditugunean datuak, eta datuak ez dira guztiz zehatzak gaur garkoz, baina nolabait esan, egindako hitzarmen horren ondorioak ez dakit oso baikorrak ote diren Andoaindarrentzat, esango bagenuke zein dan kontratatutako Andoaindarren portzentaia. Zu badakizu gaur egun zein dan kontratutako Andoaindarren portzentaia? Zekan, guri eman diguten datuan, ez digute idatziz eman, baina bai ahoz, eta oso bajua da, eta esan digutena da, izan dutela, hasieran nolabait esan kontratatu, baina epe bat osatzen denean, ez dute jarraitzen horiek. Hoi batetik, da bestetik, guk lan eremuan beste mota bateko enpresak eta beste mota bateko lan baldintzak sustatu nahi ditugu. Orduan, gure lehentasuna da, tokiko merkataritzan lanpostu egonkorrak eta ahalik eta baldintza honekoak sortzea, eta beste jarduera mota batzuetan sortzea edo laguntzea baldintza horiek betetzen. Erantzun dizudan? Bueno, ha comentado usted que no disponían de datos precisos. Guk eskatu dugunean, guk eskatu ditugu idatziz, baina eman dizkigute ahoz, eta esan zaiguna da. Hitzarmen horren helburuak edo ez dira guztiz bete edo ez dira zati handi batian bete oso Andoaindar langile ez dagolako gutxi edo ez dalako Andoaindar asko lanean. Hori da esan zaiguna. Baina eta guztiz ere guk sustatu nahi deguna da beste lan baldintza batzuk edo beste eremu batean sustatu nahi ditugu lan baldintza horiek. Adierazi nahi nizuna. Bueno, yo hasta donde conozco, la primera actividad económica que se instaló en el municipio fue la cadena de supermercados Mercadona, y eso es un dato que es público. De las 40 contrataciones que realizó, 36 eran del municipio, eran personas del municipio. Baina gaur egun zen badaude. De ese dato yo ya no puedo disponer. No puedes disponer, baina hori da esan nahi nizuna. Sí que es ver, luego, posteriormente, de las otras dos actividades que fueron 16 y 15 contrataciones, el número de personas bajó, efectivamente, pero la prioridad se le daba a la contratación de vecinas y vecinos de Andoain. Eso por un lado. Bueno, a ver, el tipo de actividad económica que llega al municipio no depende directamente del ayuntamiento. El ayuntamiento tiene que velar porque esa actividad económica cumpla todos los requisitos urbanísticos, tanto técnicos como jurídicos. Y si la actividad económica los cumple, el ayuntamiento no tiene capacidad legal de negar la licencia a nadie. Eso por un lado. A ver, nosotros entendemos y comprendemos y consideramos que es importante que este tipo de actuaciones se lleven a cabo, porque creemos que es una acción que cualquier gobierno, bien sea local, regional, autonómico o incluso nacional, ponga en marcha este tipo de iniciativas, facilitan la vida de la ciudadanía, de los vecinos y vecinas. Bien. Pero claro, para eso hay que trabajar. En este caso concreto, el trabajo ustedes, si quieren, lo tienen hecho, porque si pueden consultar todos los expedientes municipales, tienen los convenios ahí recogidos. Pero claro, hay que ponerlos en marcha. Y si con estos convenios podemos beneficiar en todo o en parte que vecinas y vecinos del municipio puedan conseguir una oportunidad de trabajo, pues entiendo que cualquier gobierno que lo tenga en la mano lo debería de hacer. Zuk ondo jakingo dezun bezala, hemen Andoain Udalak badauka enplegu sail bat eta badauka enpleguari buruzko estrategia bat. Argituko zeniak mesedez aurreko legealdian ze sailetatik egin zan hitzarmen hori? Enplegu estrategiaren barruan edo beste sailen baten barruan egin zan hitzarmen hori?
No, los convenios se gestionaron desde el área de urbanismo coordinados con el Departamento de Empleo y con el servicio de EMA. Todo lo que es, toda la información que solicitaban todas las personas interesadas en los procesos de selección se informaron desde el Departamento de Empleo. Ondo diozun bezala, hitzarmen hori hirigintzatik egin zen, eta gure ustez horrelako prozedurak enplegu saila eukita, enplegu sailak bere irizpideen barrean kudeatu beharreko gaiak dira. Orduan, guk badaukagu enplegua sustatzeko estrategia bat, eta hor urratsak emango ditugu, eta gure ustez hitzarmenak hortik egin behar dira, eta ez beste sailetatik. Ni enaiz inorrezta bide honetan, pero matiz bat, zehazki enplegu saila, Izagirre Andereak kudatu zuen aurreko lehaldian, eta bai estatu enplegu sailak etzula ez zuzenean ez zeharka merkadonako edozein kontratazio prozesutan parte hartu. Etzan inolako parte ditzarik egon, eta kontratazio prozedura horiek hirigintza hitzarmen baten baitan, konbenio urbanistiko baten baitan burutu zian. Eta enplegu sailaren estrategia tokiko ekonomia eta tokiko enplegua sustatzeko, desde luego, etzan merkadonatik edo McDonaldsetik pasatzen. Beste lan hildo batzu zituzten. Hori matizatu nahiko nuke, enplegu sailak, desde luego, etzitun politika hauek sustatu eta koordinatu ere. Zure aurreko legealdian zure gobernukide izan zenak erantzun dizu argi eta garbi. A ver, no creo que a lo mejor no se me entendió bien. Yo no he dicho que el ayuntamiento haya hecho ningún proceso de participación. Lo que he dicho es que el Departamento de Empleo informaba a la gente que estaba interesada en esos procesos de selección de personal. El ayuntamiento no puso en marcha ningún proceso de selección, porque eso era competencia de cada actividad económica que había firmado el convenio. No quiero ser hiriente y no quiero seguir más. El Departamento de Empleo se enteró de esto cuando se reservó la sala para hacer el proceso de selección del Urigain. Ni participó ni formando ni participando. O sea, no quiero ahondar más, pero bueno, yo creo que queda evidente. Insisto, que el ayuntamiento no hacía esa parte la hacía la empresa, la parte de información. Yo lo que estoy trasladando y estoy diciendo es que cuando un ciudadano o ciudadana de Andoain llamaba al ayuntamiento preguntando por estos convenios, desde Empleo se les decía, pues mire, este es el canal que tiene usted que seguir para acceder al proceso de selección y ya está. Nik uste, bai gaur egungo da gobernuak eta bai aurreko legealdian zuen gobernu kideak izan zenak argi eta garbi erantzun dizuegula eta hoxe ez dago gura detementzat besterik esateko. También queríamos hacer otra pregunta y bueno, también quiero unirme un poco a los presupuestos porque también le íbamos a preguntar, ya la pregunta la ha realizado el señor Goenaga, pero desde luego nos preocupa la respuesta que ha dado el señor Álvarez como además alcalde y presidente de la Comisión de Hacienda, porque desde luego lo que nos resulta curioso es que se vaya a años en los que no se hacían las cosas bien, que pueden ser el 19, el 20, el 21, pero también el 15 y el 16 y el 17 y el 18 y el 11 y el 12 y el 13 y el 14. Y creo que lo importante sobre todo es que el último año sí que hubo un especial empeño en que los presupuestos se aprobaran dentro del año, porque además así también para luego la gestión municipal resultaba todo más sencillo y porque además se tiene que hacer así. Con lo cual sí que les pediríamos bueno, pues que en esa intención, este año ya está claro que no va a ser posible, pero desde luego no intenten ir a cosas que no están tan bien hechas cuando bueno, pues se pueden hacer mejor las cosas y creo que tiene que ser la actitud de todos. Y por otro lado, queríamos también hacer una pregunta en relación a los presupuestos participativos, porque lo que hemos conocido al día que se dio la rueda de prensa es los 3 proyectos, que creo que son 3, que van a ser puestos en marcha. Si no me equivoco, el primero es Becoplaza, que creo que son 50.000 euros. El segundo es Bastero, la actualización de las sillas, que eso creo que estaba en 200.000 euros. Y había un tercero,
que no entendemos muy bien qué cabida tiene, que son los desfibriladores, porque además también ya estaba esto mirándose, pero sobre todo nos preocupa por el hecho de que, según tenemos entendido, porque creo que no se cambiaron las condiciones, eran 250.000 euros. Entonces, nos preocupa que haya un tercer proyecto, cuando si la suma son 250.000, se tienen que destinar, porque así se ha dicho a la ciudadanía, así la ciudadanía lo entiende, y esa expectativa que se ha creado, pues en este caso, y si así ha sido elegido, 50.000 para Becoplaza y 200.000 para el cambio de las sillas o butacas de Bastero. Eskerrik asko. Hirurak pasabadin badute danga edo da, hiruren batura dadako, hiruren batura sartzen dadako 250.000 kopuruaren barruan. Horregatik handa. Orduan, gainea bat da Bekoplazaren azterketa, bestea da Basteroko aulkien zeri, baina denengo fase baten azterketa egin beharko da, eta hirugarrena da desfibriladorea, badago da udal eraikin batzuetan, baina hori osatu egin behar da. Hori dira pasadianak, eta hiruen batura 250.000 barruan dagoenez, horregatik pasadia hirurak. A ver, yo no quiero generar tampoco polémica con este tema, porque además creo que debemos ser honestos con la ciudadanía cuando les abrimos un canal de participación en el que sobre todo les pedimos que participen, además que ha sido la propia ciudadanía la que ha propuesto los temas a realizar. Y por lo menos lo que yo tengo entendido, o lo que venía en la documentación que se mandó a todas las casas, es que el primero era de Becoplaza, hemos dicho 50.000, y el segundo era cambiar las butacas. No habla de ningún estudio. Usted ahora mismo acaba de citar la palabra azterketa. Yo creo que en la documentación habla de cambiar las butacas y un presupuesto de 200.000, con lo cual entiendo que es lo que la ciudadanía está demandando, esperando, y espero que cubramos esa parte, con lo cual entiendo que vamos a gastar 250.000 euros en ello. Eskerrik asko. Porque si no fuera así, o no sé si no se podía haber hecho eso así, se tenía que haber parado antes y haberlo explicado, sobre todo cuando se han mandado de cara a la votación y sobre todo porque ha sido pues la propuesta más demandada por la ciudadanía. Eskerrik asko. Hasta aquí besterik. Ez? Gaurkoz bukatutzat emango dugu, ohiko udalbatza hau. Esan dizudan bezala, 2023ko azken udalbatza da. Eta, hemen zaudetenei, etxean jarraitzen ari zaretenei, eta Andoaindar guztiei 2023a ondo amaitzea opa dizuegu, eta 2024a hobeto hastea. Gabon ona pasa ditzazuela, bai Andoaingo herritarrek eta bai hemen zaudetenek. Mila esker.